Abesti bat banintz bezala entzun nazazu, kolore denak naiz aldi berean. Gezurra dirudi baina sinistu nahi dut, emaidazu sinisteko arrazoi bat. Uda naiz desio dut bakea, dolua naiz atzo orain ta beti, baina maitatzen naiz, ondo maitatzen naiz. Dena bortitza denean. Okuzarrak astu ditu, esaidazu, esan behar dena. Izan dadila, izan behar dena, baina esan dena, baina eman dena. Beste hizkuntza bat ikasi dut, zauriei hitz egiten hasteko. Ez dut bermerik baina salbu naiz, ez dut bermerik baina itzuli naiz. Dena bortitza denean, bortizki naiz goxoa, amorruari amoioa, samurtasun radikala. Bortizki naiz goxoa, dena bortitza denean, dena bortitza denean. Bortizki naiz goxoa, amorruari amoioa, samurtasun radikala. Bortizki naiz goxoa, dena bortitza denean. Samurtasun radikala. Dena bortitza denean. Samurtasun radikala. Dena bortitza Menua. Urte betetzeak. Kantuak. Proiektuak. Herriko agenda. Eguraldia. Kultura. Asmakizunak. Eta askoz gehiago. Bergarapiko irratia. Kaixo lagunok, arratsaldeon. Ongi etorri gaurko irratsaiora. Gaur abenduak 4 bosgarren mailako B taldeko ikasleak arituko gara hizketan. Hemen mikrofonoetan Markle eta Juan ari gara aurkezle lanetan. Gaurko irratsaioa polita daukagu. Beraz, belarriak zabaldu eta diegon. Hemen ditugu lehenengo partaideak, nortzuk zarete? Gu, Christian eta Moja gara. Eta zer ekarri diguzue? Asteburuan
asteburuan egingo dudan eguraldia berri emango dugu. Aurrera ba! Zubi honetan eguraldi nahiko txarra eukiko dugu, ostegunean eta ostiralean lainetuta egongo da. Larunbat eta igandean eguraldia euritsua izango dira. Tenperatu maksimoak 16 gradutara iritsiko dira, beraz. Aterkiak atera beharko dugu zubi honetan. Lain bikaina, eskerrik asko. Prest ditugu hurrengo partaideak, nortzuk zarete? Gu Nuria Eta libe gara. Eta zer ekarri diguzue? Jarraian biharko eta hurrengo asteko menuak esango ditugu. ostegunean barazki menestra, atuna tomaterekin eta jogurta. Astelehenean leka patatarekin, solomo antxutua eta fruta. Aste artean barazki pure ekologikoa, errusial txal, xerra saltxan eta fruta. Eta aste azkenean dilistak gaztelako erara, legat xerra erromatarrerara eta fruta. Eskerrik asko menua esangatik. Espero dugu zuen gustukoa izatea. Prest ditugu hurrengo partaideak, nortzuk zarete? Guan eta jazin gara. Eta zer ekarri diguzue? Euskararen eguna atzo izan zenez gaur bertso bat abestuko dugu. Aurrera, nahi duzunean. Abenduaren 3 zan euskararen egunagu, euskaraz hitz egiten bai ospatu izan genuna. Askotan aipatzen dugu zein ederra den euskara, eta klasean lanean oso ongi ari gara. Badum, badero. Lan bikaina, eskerrik asko. Prest daude hurrengo esatariak, nortzuk zarete? Gu ekaitz. Eta sare gara. Eta zer ekarri diguzue? Abenduan urteak egingo dituzten ikasleen izenak esatera gatoz. Aurrera, nahi duzunean. Abenduak 4tik 11 arte urtebetetzeak esango ditugu. Abenduak 5ean Aiora Garaizabalek egingo ditu urteak. LH bat, ako ikasleak. Abenduak 6an Daniel Estebezek egingo ditu urteak. LH bat, beko ikasleak. Abenduak 4an Amira Rajok egingo ditu urteak. LH2 beko ikasleak. Abenduak 8an Endikak Frankok egingo ditu urteak. LH2 beko ikasleak. Abenduak 6an Sat Muhamedek egingo ditu urteak. LH2 deko ikasleak. Abenduak 5ean Samir Zafarrek egingo ditu urteak. LH5 deko ikasleak. Zoriona guzti hori! Primeran, eskerrik asko. Prest daude hurrengo esatariak, nortzuk zarete? Gu Valentin eta Mal gara. Eta zer ekarri diguzue? Asmakizun taltea aurkeztuko dugu. Aurrera ba! Lehenengo 2. eta 3. mailakoa. Aurreko asteko irabazlea Zineia da. LH2 ako gela. Erantzuna semaforoa zen. Eta 4., 5. eta 6. mailako aurreko asteko irabazlea Aitor Pato da. LH 5D ko gela. Erantzuna txakurra zen. Zorionak! LH bat, 2 eta 3. mailako asmakizuna borobila da, minutak eta ordua esaten digu. Zer da, berriro errepikatuko dut. Adi egon, borobila da, minutak eta ordua esaten digu. Zer da? LH 4, 5 eta 6 asmakizuna. Panpin bat gustokoena aukazu. Gero galtzen zaizu. Aurkitzen duzunean zer da lehenengo egiten duzuna? Berriro errepikatuko dut. Adi egon. Panpin bat gustokoena daukazu. Gero galtzen zaizu. Aurkitzen duzunean zer da lehenengo egiten duzuna? Oso ondo, eskerrik asko.
Prest daude hurrengo esatariak, nortzuk zarete? Gu Jasin. Karim. Eta Martin gara. Eta zer ekarri diguzue? Txisterak, ezetera, etorri gara. Aurrera ba! Lehenengo txistea. Pertsona bat juten da ospitalera, eta ospitalean esaten dio erizainari. Erizaina, esnatzen naizenean goizean mina daukat, eta erizaina esaten dio. Ba, esnatu arratsaldean. Egun batean pertsona bat joaten da ospitalera eta esaten dio erizainari. Erizaina, ikutzen naizenean zorbalda mina dakat. Eta erizaina esaten dio, ba ez ikutu. Egun batean Marveleko superheroen festa bat egin zuten, eta argazki bat egitea proposatu zuten, baina Flash gabe egitea esan zuen Spidermanek. Orduan Flash negarrez joan zen. Oso ondo, eskerrik asko. Bueno lagunak, agur esateko ordua iritsi zaigu. Oso gustora aritu gara zuekin. Kanta politonekin usten zaituztegu. Agur eta ongi izan. Euskara puzu sakon eta ilun bat zen. Euskara puzu sakon eta ilun bat zen. Eta zuek denok urgazi bat atera zen uzten. Handi nekez. Eta zuek denok urgazi bat atera zen uzten. Handi nekez. Guk euskaraz, zuk zergatik ez. Guk euskaraz, zuk zergatik ez. Orain zuen birtutez zuen indarrez. Orain zuen birtutez zuen indarrez. Euskara itxaso urdin eta zabal bat izanen da eta guria da. Euskara itxaso urdin eta zabal bat izanen da eta guria da. Gu euskara zu zergatik ez. Euskara zu zergatik ez. Euskara puzu sakon eta ilun bat zen. Euskara puzu sakon eta ilun bat zen. Eta zuek denok urgazi bat atera zen uzten. Handik nekez. Eta zuek denok urgazi bat atera zen uzten. Handik nekez. Guk euskaraz